Azpeitira goaz orain, Azpeitin elikagunea zabaldu zuten orain urte batzuk. Asteroko merkatuaz gain, baserritarrek beraien produktuak egunero saltzeko gunea litzateke eta aldaketa sumatzen ari omen dira. Gurekin da Artxara kooperatibako kidea Aritz Arakistain. Arratsaldeon, Aritz. Aritz, zuk azalduko diguzu hobeto zer den elikagunea? Bueno, elikagunea guk definitze dugu bertako produktun topagunea. Eta, azkenin lehen sektori indartzeko eta landa eremu bizi berritzeko proiektu kooperatibo bat da gundia. Eta okerrez pagaude prozesu luze baten ondorio ere bada, zeren beharra zegoen, ze behartzen? Bai, azkenin, okerrez banao, 2015 Azpeitiko azoka plaza eraikine beha egoera txarrien aurkitzen zen, ja zaharkituta, eta Azpeitiko udalak prozesua jarri zuen martxan, zer aukera ungo litzeken edo, hausnartzeko, ezta? Hausnarketa horietatik zer ertentzun, bertzala, leku bat bertzala, espazio bat bertzala, azoka egunez aparte, bertako ekoizlik eta baserritarak, behaien produktuek saltzeko aukera hori izateko. Eta, lehiaketa publikoa ertentzun, eta, Artxara kooperatibak irabazi zuen lehiaketa hori, eta, 2017 iriki genuen elikagunia, eta oantxe arte hor jarduzu. Eta zer topatuko dugu bertan? Elikagunik beha, espazioe beha Azpeitiko azoka plazan aurkitzea, eta, dazkeu lan hildo desberdini dazkeu, dendi izango zana, dendan aurki ditzakezu produktu freskuek, bai barazki eta fruta freskuek, eta horrez gain, bai lekale, zereal, kontserbak, betire, Azpeiti erdigune hartuta, 150 kilometro inguratze behen ekoizlien produktuek die, bertan eskuragarri daudenak. Eta elikagaien salmenta horretan, adarrazko dituzue, baina adibidez, herriko jangela desberdinarekin ere harremanetan zaudete? Bai, azkenin lan hildo desberdinetan, lehen esan da bezala, dendi dakeu, gero baita arategi bat ere badakeu, sukalde bate bai, bertako eguneroko plater prestauketa prestatzen ditugunak, eta gero aparte, catering zerbitzuk eta ematitu, herri afari, herri bazkari eta bar. Eta lan hildo horietako bat da horniketa unitate bat dakeu, nun bertako gehien bat ez dekitek eta frutakin banaketa bat ite dugu herriko jangela kolektibota. Ikastetxe, Azpeitiko ikastola, zaharran egoitza, eguneko zentroa eta bar. Eta elikagunea zabaldu zenutenetik beraz, sumatzen duzu aldaketa bat, herritarren erosketa ohituretan? Bai, azkenien nik usteet kopuruek eta estadistika esate dela ez, azkenin proiektu martxan jarri zanin 3 bazkidek jarri zain martxan, eta gaur egunin 7 bazkide langile gea eta 4 langile dazkeu, eta nik usteet azkenin hasierako martxa hortatik erantzun ona izan dela, eta nik uste azpeitiarrak erantzun ona eman debela. Eta baita ere esan beharra dago, kooperatiba hau 500 famili bazkide kontsumitzaile ere badazkeula, orduan nik uste kopuru horiek ezate dela eragine badula. Gazteak ere implikatuta ikusten dituzue proiektu honetan? Bai, nik uste, bezero perfiletan gaztiei asko gerturatzen die, eta, guretzako COVID garaien da bai bildurrek eta izan genitula, COVID garai ondorengo zehontane, nik uste gaztik eta gertura dira, nik uste erantzuna ona izan dela Azpeitiko gaztingen. Jose, eta zuen merkatuetako sarreretako radarrek gazteak harrapatzen dituzte? Bai, badire, baina ez da gure ohiko profila, hor aukera bat dago, erosle berri horiek erakartzeko, eta baditugu ideia eta egitasmo batzuk, baina gure bisitaria edo gure ezeroa merkatuetan da adinduna, esperientzia duna, adakina zer erosi, non erosi, nola erosi, eta bar. Eta nik hor beti hitz egiten dutelikan eta esplikatzen dutelikan merkatuetan egiten dutela lan, erraten jate asko. Bai, niri txikitan nire gurasoek eramaten ziaten merkatuetara, ez da hausnarketa da. Guk eramaten ditu gure seme alabak ere bai merkatuetara
transmisio hori egoteko, ez, erosketa puntu ezberdin bat ezala eta bar, edo superfizia handietara jotzen dugu, eta bar, eta aurrak ez dute ezagutzen, ez? Eta hor, adibidez, bi egitasmo esplikatuko ditut, bat da eskolak erakartzen ditugu erkatuetara, unitate didaktikoak prestatzen ditugu, eta eskoletara bidali, eskolak etortzen diregun pasa, unitate horiek bete, eta gero hitzaldi bat ematen dizkiogu, 3 edo 4 gauza ikasteko, ez? Eta bezero erosle berri horiek erakartzeko ere bai, gure ordutegitik kanpo dauden bezero horiek erakartzeko ezarri ditugu 3 merkatuetan takila adimentsuak. Takila hauek dira takila normalak edo takila refrigeratuak, non erosleak alduen telefonoz, whatsappez edo web bidez erosketa egin, eta saltzaileak takilan uzten dio erosketa, eta QR bidez gero eroslea alda etorri berari hobekin heldu zaion ordutegian eta takilatik hartu, ez? Ideia berriak, ideia politak, aritz zuek ere apuntatzeko modukoak behar bada, ez dakigu baote daukazuen esku artean proiektu berriren bat, edo zerbait martxan? Justu Josek komentaduen bezala, Azpitine bada proiektu bat, gehiago da ez da gure proiektu bat, gu barne gauden proiektua da, eta hori azkenien merkatari elkartiek jarrizun olako proiektua martxan, banaketa zerbitzua dakeu, takilak baita ere eskura harrituzu erosketa egin eta ozein momentutan jaso aliziteko, eta hori, hortanek konpartitzen dugula, ez? Eta bai, beste proiektu bat, bai guk eta Biolur eta beste eragile batzun artien errelebo aldaketa horrek, kezka horrekin eta bere ganatu genitun batzuk, lursail batzuk bere ganatu genitun, errelebo aldaketa honi gaur ikuste dalako, ez? Baserritaran adine gorak adijuela, errelebo aldaketek ez da hola, egile da, baserritaran lan posture nik uste duintasune eman bertzaiola, eta prozesu hortan, idea hortan lur batzu bere ganatu genituen, eta hortan hori da esku hartin dagoen proiektu eta martxan dagoen proiektu, Amilubi izena du proiektuek, uste lehendik etorri zila azalpen eta xehetasun gehiago ematea, eta hori da esku hartin, eta gero beste 1000 proiektu, zori txarrez edo zori honez, denborak kontu batien aurre eman ezin ditugunak. Denbora behar da, eta denbora, orainik denbora salduta erosi eteken merkaturik inork ez du asmatu. Eta bai, eta akaso igual zuen programa etortzen baten bat, olako azalpenak ematea, hartuko ditugu. Erosiko dugu.